Mr. Mine, artistak. Prest zaudete eskulan polita hau lehenengo mailarako Pokemon proiektuaren barruan gorputz atalak lantzeko? Irekin geratu, salduko dizuedalako. Honetarako zer beharko duzue? Oso erreza. Nik pasatuko dizuedan fitxa. Ikusten duzuen ez pizka bat moldatu dudana, hori ere pasatuko dizuet. La rosa, urdina eta izokin kolorea Mr. Mine margosteko, artaziak ondo mozteko, eta azkenik enkuadernatzeko 5 anilla. Beraz, zein izango da lehenengo pausua? Mr. Mine margostea. Bere hilea urdinez margostea eta bere oinak. Orain, la rosa kolorearekin, tripa, sorbaldak eta hemen dituenak justo bere hanketan masaiekin batera. Masaia, hemen dauden zatitxoak eta orain hemen daudenak. Baina gauza bat ahaztu zai, atxaskadak. Alde batean ditu eta bestean ez. Azkenik izokin kolorearekin bere aurpegia, eta mia ere la rosa zeria da. Bere hankak, baina belauna libre utziko dugu, eskularruak ez dira margosten, baina besoak pizka bat. Zeo zera aztu zain? Bai, ripa la rosa ere margosten dena. Ikusten? Dena primeran. Bigarren pausua mostea izango da. Ikusten duzuenez prest utzi dut, bai? Txikitsuek hobeto mosteko. Orduan nire gomendioa da lehenengo zati guztiak mostea, horrela, simpleago, eta gero zatika joatea. Hauze, zatitxo hau, hankak eta besoa. Behin eginda, errezagoa izango da mostea. Ez badituzue lerro hauek behar, ez kezkatu, horrela ere izango duzuelako eta zuek egin nahi duzuen modua. Nik aukera batzuk emango dizkizuet. Burua, beste beso bat, gorputza, hanka bat, eta azkenengo hanka, azkenengo pausua izango da, 5 klik hartuta, poliki, Mr. Mine bere lekuan jartzea. Horretarako joango gara banan, zuloak egiten, eta behin eginda, sartzen dugu tramankulutzoa, eta horrela. Ez jarri oso gogor, horrela mugitu dugu bere borua. Bagoaz hankekin, hanka guztu margotu. Ai, nik zuek ere ikusteko, ni okertzen naizela. Nola ez? Sartzen du, zaiatu, hau justo, horrela baina. Ez jarri oso gogor, mugitu izateko. Beste hanka, sartzen duzu hanka, eta azkenik besoak. Zein nahi duzu izatea. Horrela ez da. Sartzen dugu eta azkena. Sartzen dugu hemen. Eta horrela gure Mr. Mine katuta dago. Mr. Mine. Beno, zuen gustokoa izatea espero dut. Gustatzen bazaizue, atsegin dut, klikatu alduzue beste bat arte. Mr. Mine.